Zein izango litzateke zure ametsa, hemendik urte batzutara? Izate idazle bat, famatua, ipuinak idazteituna. Donostiako udalak antolatzen duen Koldo Mitxelena saria, 24. ediziora iritsi da urten. Urtero bezala, milaka aurre eta gazteek hartu dute parte, euskararen erabilera eta literatur sormena sustatzeko helburua duen lehiaketa ezagun honetan. Guztira, 32 ikastetxetako 1744 ikasleek 1824 lan aurkeztu dituzte. Iaz baino 200 bat gehiago. Zalantzarik ez dago, esperantzarako bidea, kontuan hartu behar dugu aurre eta gazteak direla, eta bueno, ba, lehiaketa hiru lehiaketa hauen helburua da, sorkuntza sustatzea, eta beste alde batetik ere, ba, euskerazko literatura eta euskerazko sormen hori ere sustatzea. Aurtengo sari banaketa gainera berezia izan da, izan ere, udalak batu egin ditu aurre eta gazteen margolaren 9. ekitaldiko, auzoka bideo lehiaketako eta Koldo Mitxelenako sari banaketak. Denera, 5.000 gazte baino gehiago hartu dute parte eta horietatik 143 izan ziren sarituak. Itziar Lamarca Arribaltzagaren bat, Zurriola ikastolatik dator, etxe arteko zuaitza ipuinarekin jasoko du saria. Ba, etxe arteko zuaitza. Eta, bueno, ez dakit, esan ziguten euskararako ipuin bat idazteko eta pues okurritu zeta dana. Ba, bai, bueno, nahi gustan zaiti idaztea eta irakurtzare, eta orain irazietela, pues ez dakit, pixkat, konfiantza gehiago dut. Etortzen da urtero udaran Saharako bat gure etxera eta horri buruz pixkat. Asko gustatzen zait irakurtzea eta, ba, goza asko. Jende ugari bildu zen igandean Donostiako Victoria Eugenia antzokian hiru lehiaketen sari banaketa ekitaldian. Aurrak eta gazteak ez ezik, helduak ere bertaratu ziren. Ekitaldiaren hasieran Koldo Mitxelena lehiaketaren sariak banatu zituzten. Urtero moduan, 6 urtetik 18 bitarteko aurre eta gazteek hartu zuten parte, 6 kategoriatan berezituta eta lanak 4 ataletan banatu ziren, komikia, olerkia, ipuina eta bertsoen ataletan. Bueno, komikian, zorionez, elkartzeia irudia eta, bueno, testoa, ez da? Gure harridurako, badago aurra adin bat, 11-12 urtean oso potente etortzeianak, baino, tamalez, gia holtzen jutei indarrak. Eta hor behintzat, este, beloretik tirein behar baino atope, jendiai, haber, pixka ze gertatzen den, 14 gorako entzat, eta mesedez, oparitu lapitzak eta pintzelak. Koldo Mitxelena lehiaketako sariak banatuta, margolanen sari banaketari ekin zioten. Aurre eta gazteen artean, elkartasuna, errespetua, lankidetza eta beste hainbat balio bultzateko helburua du lehiaketa honek. Amaitzeko, bideo lehiaketako sari banaketak egin zituzten. 16 lan sartu ziren lehiaketan eta auzoka.net webgunean daude ikusgai. Hainbeste sariren artean, orkestra txikiak Victoria Eugeniera hurbildu zirenen belarriak goxatu zituen. Bestalde, aurten Donostia erre eta suntzitu zuteneko 200. urteurrena dela eta oroitzapen berezia egin nahi izan zioten gaiari. Honela, sari berezia eman zitzaien 2. urteurrena gehitzat hartu zuten lanei. Aipamen berezia jaso dutenak, pantailan agertuko... Aurtengo edizioa arrakastata tarba daiteke ere, etorkizunera begira eta datorren urtean Koldo Mitxelena sariaren 25. edizioa ospatuko dela kontuan hartuta, berritasunen bat edo beste ezartzeko asmoa darabilte antolatzaileek. Aurre eta gazteek txikitatik euskaraz idatzi, irakurri eta komunikatzeko ohitura har dezaten. Datorren urtean 25. urte horrena da, eta izen genduen antolatzaileekin behar bada beste errepaso bat eramako zaiola, seguru asko ba, motibatzen malima ditugu 15-16 urteko horiek gehiago parte hartzeko, eta asmatzen badugu beren gustokoa atzetik gazteak imitazioz etorriko dira. Eman dezagun, 24 urtean behintzat lortu dela Koldo Mitxelena sarien bidez eskola askotan euskeraz idazten eta marrazten eta jartzea, baina hauek hemendik urte batzutara zer egingo duten ikusi egin beharko da. Orduan, etorkizuna bermatuta dago, etorkizuna egunero bermatu behar da, eta hori nik uste dut guretzat oraindik bide luzea dela egunero landu beharrekoa.